Lehentxeago aipatu dugu, honelako jaialdi erraldoiak antolatzeko, ezinbestekoak direla 100 lagunen ahalegin eta konpromisoa. Bakoitzak ahal duena ematen du, eta honelako kasuetan ere, apurra ere asko izaten da. Ildo horretatik, esan dezagun, erakunde publikoek garrantzia handia dutela, ez gaurko eguna antolatzen soilik, baita gure gizarteari zerbitzu hobea eskaintzeko lanean ere. Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, Jose Luis Bilbao, aldun nagusia. Egunon, Galdakaoko alkatea, euskaltzain burua, euskaltzainak, agintariak, eta baina batez be egunon, eguzki begi ikastolako lagunoi, egunon, euskal eskolaren eta ikastolen lagunoi. Bizkaiko ikastolen jaia ospatzera etorri gara Galdakora, eta pozik etorri be euskaltzalen eta lagunen artera. Bizkaitar asko, euskaldun asko etorriko dira gaur Galdakora, Bizkaiko ikastolen jaia ospatzera. Bizkaiko Foru Aldundiak be, zuen artean egon izan nahi dau. Zuekaz batera egon nahi izan dugu. Zuekaz batera, urte osoan zehar egiten dugun moduan euskararen aldeko lana. Aurten be, egoera ekonomikoa oso gatza eduki arren, 7 milioi euro jarri ditugu Foru Aldundian Bizkaian euskara bultzatzeko. Eta geugaz batera, Bizkaiko hainbat enpresa, alkarte eta udaletxen konpromisoari esker 24 milioi euroko inbertsioa izango da euskararen alde. Danok elkarregaz, danon beharra daukalako euskararen normalizazioak. Gaur, ibilalgira eguzki begira ikastolara, hainbat lan egindaben gurasoei eta irakaslei eskerrak emotera etorri garabe. Eta euskararen alde daukagun konpromisoa erakustera. Bizkaia lur zabala da, euskararen lurraldeen artean pluralena. Euskadi osoan, 7 lurralde dituen Euskadi osoan, Bizkaia da pluralena. Bertan dagoz euskaldun gehien daukan eskualdea eta euskaldun gitxien daukana. Horixe da Bizkaia, lurralde sentimentuan sakona eta euskaldun tasunean plurala. Bizkaian eta Euskadi osoan, herritarrek euskararen alde egindako apostua sendoa da. Batzuk, euskaldunak izanik, euskeraz egiten eta ingurukoei erakusten ahalegindu dira. Besteak ahalegin handiz, ikasi egin dabe, ikasi egin dugu. Eta beste batzuk, ez dakien arren, euren seme-alabei aukera guztiak emonez euskera izakiragien. Hori danon meritoa da, erakundeena eta batez be herritarrena, gurasoena, irakasleena eta ikasleena. Eta Bizkaiko ikastolei be, autortu egin behar deutsuegu zuen lana, hau be hainbeste urte eta gero esan beharra dago. Bizkaian eta Euskadi osoan, gizarteak eta herri agintek alkarregaz egin dugun lanari esker, gaur egungo bizkaitar gazteien artean, 60% euskeraz daki. Eta orain dela, 30 urte 120 baino gitxiagoa ziren. Hori be, ospatu nahi dugu euskal jai honetan, eta aurrera begira indarrak hartu. Ondo pasa, jai eguna eta jarraitu lanean bihartik aurrera be. Eskerrik asko eta